Ongi etorri txorien esasoi honean saiora asko eta asko festetan murgilduta ongo zarete, San Pedro deunaren egunean, eta bueno, bagu hemen lanean, ez da zigor. Lanean, baina aurkezpena gaur beste modu batean inbergazun. Ota. Ongi etorri txo. Ai. Gaurko tartarekin lotura, Opera, Jesus, nire arrantzaka bat zen dela usten du, baina tira, bale, bai, egia. Bueno, guazen pausuz pausu, bai? Gaur prestatuko duen errezeta gozo aldetik joango da gehien bat zigor Zarautzaldera joan delako eta aspaldiko lagun zahar bat bisitatu duelako Horazio Txazin deuna. Amen. Eta bere ohorearen gatik eta, bueno, guk hemen ingo deun tarta, opera tarta izango da, ez arrantza tarta, opera tarta, beraz, egi esan gauza bat aitortu behar dizuet. Gozogile nagusik eta adituak eta trebeak dienak, izugarrizko opera tarta egiten duet, baina gu ere ausartu gaitezke etxean egiten halako tresneria egokirik ez badugu ere edo izan ez gero ere. Orduan gure gaurko erronka nagusia hori izango da opera tarta bat burutzea, errexaldea, naiz eta pausu asko ditun. Hortarako lehenengo eta behin osagaiak aurkeztuko dizkizuet, alde batetik hemen 8 gramo gelatina xafla dugu, esne gaina, gramoak gero bukaeran ikusiko dituzu eta mililitroak ere bai. Esne gaina, ura, txokolate hautsa eta azukrea. Honekin ingo duna da, esaten dena izpilu glasa edo txokolate izpilu, hau gainetik botatzen zaiona da. Egonkortzean gelatina horrek mantenduko dio olako malgutasun bat eta dizdira bat. Hori alde batetik. Bestetik, hau barru beterako izango da ganatxea. Ganatxea, azken finean, txokolatea, esne gaina eta gurina daukagu. Hemen gure Giokonda bizkotxoa mozkortzeko, honako almibar bat ingo deu. Ura, azukrea, kafe hautsa eta kafe patxarra. Oain zer datorren Giokonda bizkotxoaren txanda. Horretarako bi aldetatik edo banatuko du, alde batetik daukegu honako merenge bat itxeko arrautza zuringoak 4, azukre hautsa eta gatzapur bat. Eta beste alde batetik 4 arrautza, arbendola irina, irin normala, harto irin findua, gurin urtua eta biko jarakada azukre. Hemen gurin apur bat honako paper sulfurizatua margotzeko gehien bat haunik uste etxeko trikmailu bat dugula, naiz eta paper sulfurizatuak antiaderente edo itxasgaitzak izan, itxasten dira. Beraz, komeni, botatzea. Eta gero, tarta honen berezitasunik bereziena, honako gurin krema. Gurin krema tarta originalak edo gozogilek iten duen eran gorringoarekin iten duen, eta horretarako gorringo hori arrotu eta botatzen zaio honako azukrea. Almibar bat erabaina baita. Bai, hori da, ez karamelu puntu, baino bai bere temperatura egoki horta. Baina, demagun etxen ez daukegula termometrorik eta nahi deula olako batin. Beste truko bat dakarkizuegu kasu honetan zuringoarekin indako izango dena. Zuringoak, azukrea, vainilla hautsa eta 200 gramo gurin. Beraz, ahalik egin errexena ingo deu. Hala ere, badaukala lana. Gezurrik ez du esango, lana badauka. Beraz, nire partetik hori, eta zure partetik izketagaiak eta Horazio Txazinen gana indako txangoa. Horazio ez dugu aurkeztu berrek, baina, txorieneko kolaboratzaioa, eta, gaur lehen bera etortzen txorienera, eta oso famatu danez, gu jungo gara bere gara. Bale, lehenengo eta behin, ozte prozesu bat behar duen gauzetatik hasiko gea edo osagaietatik. Horretarako alde batetik ganatxeak bere denbora behar do egonkortzen edo ozten, orduan hasiko gea bai ganatxeakin eta bai txokolate izpiluarekin. Orduan, txokolate izpilua iteko Maria bainua behar du. Maria bainua gogoratu eltze baten azpian ura irakiten edo beroa egoten dela, eta gero ez dula ikutu behar, ur horrek ez du ikutu behar gaineko kazoa edo eltzea. Beraz, hemen daukegu jarrita, ikusten duzuen zela beroa dao, eta hor urtuko ditu gure osagaiak. Hortarako, gelatina hemen beratzen jarri. Urrutzetan. Hori da. 8 gramo ditu, ez dakit aipatu du, normalen olako bakoitza 2 gramo izaten da, hori bai, Hidratatzen. Hori da, hor. Eta jarraian, onera, ez bada, igual berotu zai gehiegi, ura. Maria bainoa daukana da hori, temperatura asko ez duela hartuko. Kontutan izan azpikoak, asko jota,
ure irakiten badago 100 gradu hartuko dituela. Eta gero eltzeari ematen dion temperatura, 100 azpi edo laro eta 100 bitarten. Eta izango la. Magia, potagia. Ez, baina niri pasa zaizkit hankasartzeak eta gero aipatuko izuet kasu honetan ez honekin, baina horrekin hankasartzen latza pasa izan zait eta dena pikutara bota. Gero ez azalduko dizuet, bai. Hori ondo dagoela, ikastea, solan ikasten da, hankasartzetatik. Bai, eta hori honako gurin krema iteko prozesu ere Maria Bainoakin da, eta esango dizuet zer ez denin behar. Beraz, hemen disolbatzen jarriko du, gehituko diogut temperatura edo honi pixkat kaina emango diogu, eta hemen eukiko ditu 5-10 minututxo. Hau disolbatu ez hidratatzen denen, bertara gehituko du, eta aterako deu honako ontzi honetara salsera edo honako ontzi honetara pixkat epeltzea. Hemen ere hankasartzeak, izpilu txokolatearekin. Izpilu txokolatea bizkotxo edo barkatu, honako musan eta gainen botatzekoan kontu izan behar da. Bizkotxo baten gainen botatzeko segituan bota diezaiokegu ez da ezer pasatzen, bai? Baina mus batean edo gaur bezalako gurin krema baten gainean botarko beharko gen, urtungo da, orduan garrantzitsua. Musak eta olako gurin kremak ozkailuan gutxienez 2 ordu gehiago baldin bada komeni edo bestela izozgailutik. Eta honek egon beharra dauke, bai, alabai, 30 eta 40 gradu bitartean. Bestela, epela. Kristo. Justo, epela, baina hori, hotza ezin da, esan irekiko ondo, eta bero egia ez, segurtu ingo luke, hori izan dagoa, azpian dagoen krema, orduan, hor, temperatura garrantzitsua da. Eta jaionek esan duen, postre, olako errezetak egiteko garaian, jatetxetan, edo gozotegietan, edo lan indugunok, zer zaden, askotan, olako postreak eta eskontzetarako eta guk asko egiten genituen, egia da, muntatzeko hasieran, aurreko lan batzu badaude, baina gero montatzen dira tita-tita, eta atratzen dituzu karratuak, razioak, eta banatzeko eta jatetxetan da oso erraza da. Eta jatetxetako makinaria o tresneriarekin, ero labeekin, eta tita egiten genuen. Horrelako bat gero etxean saiatzen zinen egiten, zaten zen du, ai ama, hartu ditu nik lanako, eta hori bukatu behar da, noski. Baina jatetxea ostutzeko guk hartzen genuen izozgailura joten ginen. Izozgailua ez da etxekoa moduan atea berdituzula garbantzuak eta haragian izoztuta daukasuna hori sartzeko, baizik eta irikeatea eta kamara handi bada, bertan sartu, olako apal badaukazu, ostutzen da askar, gero bota ganatxea erotan olakoa gainetik eta tita egiten zen. Baina etxean, tela, marinera. Orduan, egun berezi baterako postrea. Ganatxea aipatuta, ganatxeantzako hori bai onako kazo bat edo onako ontzi badaukagu eta zuzena eta emango diogu, berotzen jarriko dugu hau, 13 baten adibidez, eta esne gainonek irakin puntu hortxe hartu beharra dauke, ongi berotu behar da, eta beste alde batetik txokolatea 110 gramo dauzkegu, irakiten hasten denen hori gehituko diogu eta gero gurina gehituko diogu, bai? Eta, beitu, opera tarta zelan nintzen, baina ganatxe hemen daukela, ganatxeak. Gozogintzako betegarri, ero gainer estalki moduan erabiltzen den baita klasiko handi bat. Eta azkenean da, izaten da, txokolatea gehi esne gaina. Hoiek bai, ero bai, izan behar ditu. Eta gero, hor daude, varianteak, batzuk gurina botaldio, patxarra botaldiozu, nahi duzuna. Eta honekin, estalki moduan ero jarria duzu. Ganaxe ero, ganax, berez, uste Frantzian dela erabiltzen zala lehen hitz bat motza danantzako. Piskat olan, ez da gizu, bi bekoki ez da euskana? Bi bekoki, bi atzamar bekokin ez da euskana antzako lan. Motzan dako ez da, oi, ganax bada. Eta hori omen zantzako oso gile bati, txokolate hortuta zaukan, esne gaina erori zitzaion txokolate hortara, gozogintza ikasten edizala, eta bere maixua gero kriston bronka botazion, eta deitu zion ganax, eta gero ikusi zuten nasketa hori, naztu inzuen ez da izan da, ze goxua gatu danan. Eta historiak hortik doa, esaten du hortik asmatu zala, politia da egia esan, eta bitu, Ganax. Ganax. Ez dakit holandan ero, baina, guk hola saldu dizu behintzat. Guri etorri zaigun bezala hitzko xoa da. Baina nik enekena ganaxek zerbait duen esan, baina, antza hori holako zerbait erabiltzen dela, eta, izena horrelatu da. Ez da politia behintzat. Barrura. Eta guain, nahasi eta behin txokolatea
esne gainarekin batzen denean, gurina gaituko diogu. Bere beroarekin urtu ingo da, eta gero ja gurina, eta gurinak horri ingo diona gorputza emango dio, eta batez ere brilloa emango dio. Bueno, opera tarta, Frantziako gozogintzako klasiko handi bat, 50. hamarkadan sortua, Gaston Lenotre sortu zuela esaten da. Eta, hau omen dago izena dator, gehien bat, Parisko Opera Garnier antzokitik. Horren, eszenatokiaren itxura hartzen omen duelako, ez? Eta hau da, ikusiko zu, xafla ezberdinez egindako tarta bada, non oinarriak diren beti bizkotxo bat almendrana, gero gurin krema, txokolatea, eta txokolatea ganaxe moduan jungo dela, eta hori, geruzaka montatzen, gero ikusiko duzu moduan nola egingo dugu. Orduan, oso klasikoa da, altura beren neurrien, eta garrantzitsua da, zabalera zemat ematen diogun, ez da edozein moduko ezin da. Ekarri dituzutan neurriek eta ondar? Gutxi, etxen itxeko moukoak arra. Bale. Hemen garrantzi... Gugen genikoa inaldala, gugen genikoa. Bai, oixe, gugen genikoa indaiteke. Gauze da, orokorren edo badela hor behar bat edo, eta da, 8 pisu edo 8 geruza behar ditu. 8 nik 10 irakurri nuen behin batean, baina orokorra 8 izaten da, bai. Eta? Hori, 8 pisu, orduan, ezin digula edo zein altura eman. Ez noski, baino lasaie, guk hemen tresneria ekarri diogu, benetako garaiera hori emateko, lasaion. Esan dugunen, hau, Frantziako gozogintzako klasiko handi bada, baina, guk Euskal Herrian ere badauzkagu gure opil klasikoak, desente, eta nik uste dut, gehienok, nik zerrenda dekarri zuet, eta gehienok asko ezagutuko dituzue, eta horiek batzuk botako ditut. Lehenengoa jaiene, Euskal gozogintzakoa. Izenak esaten da, Euskal Pastela. Gato bazki. Gato bazki, Euskal Pastela. Nik uste dut klasiko handi badala, pantxineta. Ze hona dan pantxineta. Txorienen dugu pantxineta eta maite dugu pantxineta. Azkenean, ostoria kremarekin, ostoria eta almendra gainetik. Beste ezerrez, baina hain erresa eta sotila, baina bikaina. Txak. Gero, San Blasak. San Blasak, hor debada, guk Abadiñon gure Bizkaian oso oizkoa dauzkagu San Blas garaian, eta hor daukatena bereien berezitasuna da, bedeinkatuta joan behar dira. Bez, holan, estarriko minak eta gintzeko. Hori gehi San Blaseko soka, miragarri. Beste batera joan baino harin hau. Jungara horazio gana lehenengo. Zer, ni hemen emozionatzen hasi naiz, eta badauzkat hemen zerrenda luzea, baina gozo gintzataz norbaite baldimaki Horazio Txazin da hori. Hori da, hemen. Gelatina, eta beldurrik ez izan, holaxen, bere urra haure bataiatuta. Jaione, Hala, ozen hori. Jaione, gaurkoan lagun zar bati bizitatzera gu etorri gara. Horazio Txazin, arratsaldean. Arratsaldean. Azkenean, txorien etorri da, aizpura gozatega. Ze eskertutan agonik. Mesedez. Jaione! Zemat urte zautu ginen laia, Horazio? Bost? Gutxi gora bera, baietz. Horti gutxi gora bera. 6 urte. Bai, ez? Jendeari, ezaguteko nun gauden. Aizpurua gozatika, zarautzen gaude. Itxasua nondik geratzen da? Jetxak hemen itxasua. Itxasua, behitu, Usaia, Kresalan, Usaia, handi dator. Handi dator, bale. Musika plazatik oso gertu gaude. Eta justu iskin batean, gorera, txoko batean gaude. Bai, txoko, eta itxasuan Usaia handik etortzen da, baina onantza urbildu alaia, beste Usai batzuk sartzen dira sudurretik, eta aizpurua gozoteikoa. Hori da. Zenbat urte ja dagoeneko, Horazio? Gu gara bigarrengo belanaldia, duela 51 urte. Sortu zen, nire emaztearen aita sortu zen. Bai? Osa, 51 urte, Zarauzko, eta ona hurbiltzen den mundu guztian zaporeak gozatzen. Hori da, beraien bizitza gozatzen. Gure helburua da, hori. Zuen bizitza gozatu. Eta puntu gozo bat jarri zuen bizitzara. Zer lan polita, ez? Oso. Gu gaude eskertuta. Hori da, onena. Eta egia da, ikustena, sartu gara hemen, eta dana familioa modu, dana agurta, eta ondo izan da, eta danak saunak, betiko jendia, ez hori da garrantzitsu, ez? Gu betik esateu,
aizpuruaren onena bezerua dira. Bezerua dira, beti fidelak, beti etortzen dienak hori da. Batzuek daude, igual 35 urte, bere tarta berdina jatea. Tarta dauzkezute hemen? Tarta pastelak, gazigozoare, bai. Sartuko, Iñaki da hola, homena barrura sartu izango da. Hala, gracias. Imaginatzet Horazio jaio zeneko egunen, irrifarrekin. Beniko, antza, karo, moskeo oso arraroa izan zen, ze, karo, negarrin beharren irriparrein zuen. Hoi ba. Eta, karo, parrezka hasi zen, eta zan zen meigu, aquí pasa algo malo. Gozogile izango da, denak irrifartxu utziko ditu, etorkizun. Bai. Ala esi izan. Bueno, hemen ikusi duzuen bezala gure txokolate izpilua edo glaseatu hau, iragazteak komeni, beti ere olako pinportatxoak ekidit aldea. Vale. Hori geroko, oin epeltzen utzi behar duzu, ez? Esan dako, 30 gradu. Inguru hortan behar ditunez, hor dabilela edo daola epeltzen. Noizean behin sartuko dira txamarra jakiteko temperatura. Bezala. Hemen beste aholku txiki bat. Hau adibidez indezakezue bezperan edo nahi duzuenen, denbora daukezuenen eta oskaiun gorde. Behar duzuenen, erabiltzeko behar duzuen momentun, Maria bainun epeltzea besterik ez da, eta gero behar den temperaturarako hortzen pausatzen uztea. Beraz, berrera bilgarri da, erabat. Oain almibarrakin jarraituk, etortarako hemen, ura, kafe patxarra, azukrea eta kafe hautsa. Kafea nahi duzuenako lako espresso edo sendo bat? Animo, Jeronimo, zuen esku. Berdin. Bai. Bueno, nik euskal postren zerrendakin jarraitu aldot? Mesedez. Oingoa pastela ez da. Venga, Jaione. Ez da euskal gozoa eta ez da pastela. Intxaurra. Zea, bai, hori da. Eta beste bak oso euskal gure, oso postre tipikoa, eta ez da pastela, mamia. Bueno, bai, baina gurea da. Mamia gurea da baita ere. Gero, Tolosako teiak eta zigarrilloak, Bergarako rellenoak, eta gero, bauka histori politia honekin, Samartze algo opilakin. Hori, horre gehien bat ila, Bidaso aldean egiten dana, han atera zan, eta hori ez da, hori aste santu inguruan egiten da, ez? Arrautzak izaten dituena gainean da. Hori izaten da, aita bitxia, aitatxi, atautxin edio zuen bezala ditu, besotakoari egiten dio noparie. Hori, Samartze horko pilak egiten da, aste santu hori zituen baserriz juten ziren, apaizak eta beraien komitiba, eta gelditu egiten ziren, gero paskaltzeko erolekun baten gelditzen ziren, eta apaizai, noski, eskaintzen zioten, esaten da moduan, sardeskaren baskaria, eserita eta baskaria. Eta laguntza haientako tokirik ez baserrin, da ematen zitzaien, ogia, arrautzakin, ogi batean, arrautza egosita. Eta hortik etorri zen, gero, gustatu omentzan hori, eta opil, horrezatean, Iruneko gozogin batek, opildu intzuela pixkat, eta txokolatea botaziola, gustatu intzala, eta gaur egun, nik sekula ez dut dastatu. Ikusi bai, baina Bizkaian ez da honen oitxurai. Nik dastatu izan dut, jan izan dut, eta egi esan barbaizut, gomendio bezala, favorez, artisau baten, gozogile artisau batenak dastatu zerena. Eta egi da azkenen denak uniforme xamarrak izaten dela zapore aldetik. Orduan, baten batola balin baduzuet kutxune favorizidatzi, txorinea bildua itb.eusera, eta, iraloki guri ere. Eta arrautzana jarraitzen da jartzen, arrautzak erori jan iten da, egosita da. Egosi, bai, eta batzuk... Eta arrautza egosia horre... Tipiko, arrautza egosia, gaina kolorea izaten du gainetik, eta gero honako txito baten pampine, eta, baina tira, gaur opera. Bale, hor gero galdetu behar dizut, jarraitu. Oain zehaziko behan iten, Gioconda tarta, bizkotxoa. Tono hori segatik. Mona Lisa, Gioconda, hangoa delako, azken zinen. Hortarako, esan bezala, alde batetik ingo dugu merenge moduko bat, eta beste alde batetik, arrautza gorringokin izango da lehorrak nastea. Hemen, arrautza lau zuringo dauzkegu, lau arrautzen zuringo, banaka atera favorez, gainekoan izaten die gorringoa eskapatu ezkeo pikutara dijoa. Ez, eskerrik asko. Berakin do. Gatza gehituko diogu.
horri gehitu diezaiokegu, baina honi gehitzean ere, konsistente, behintzat sendotaz trinkotzen launduko dio, beraz. Apur bat, eta guain, hau arrotu denen, iaia arrotu denen, hasiko gea glas azukrea hautsestatzen takataka, eta jarrituko dugu arrotzen honako agaska elektrikoen laguntzarekin, beraz, ni hortaran. Vale. Ni arrautza boltatzen naiz. Arrautza zeiten da, zuritu eta gero ogi horrekin holan koska eta koska jan, ez dakit, karo, arrautza gozia da. Ja, zigor. San Pedroak, Pedroak, San Marzialak. Segi irun aldea, eta probatu, eta zarautzetik gero pasa, eta ez dakit, gero txorienetik, opera tarta. Ja, ibilbide osoa markatu izut. Bale, etxo. Eta hori janda gero, ura eran beharko? Bai. Dexente, neurrin? Neurrin. Bai. Bai, ura esaten dute, ura eratia ona dala, baina dena bezala neurrian, Eta hor, beti gogorazten digute egunean 2 litro ur eran behar diela gutxienez, eta ez da izer. Eta, hoi ez da horren beste ikusten, baina gonzan denbora bat jendia ikusten genduela botellinakin egun guztia eskun, eta ez dakit, komun inguruetan izan beharko zen, zen ni behintzat holan azten naizenean, egun guztia pixaguriakin hoten naiz. Eta ur asko eratean nik hori, entzundan daukan, banekin ez zala ona, baina gertatu aldaiteke komara iristea. Eta hori gertatu zitzaion, Joana Packermanei. Hau, ez dakit, korrika ibili, eta gero 5 litro ur sartu eran zituen, eta koman egon zan. Orduan, dena bezala, neurria garrantzitsua da, eta ur asko eratea ez da ona. Eta kontuten izan behar dugu, ura, 2 litro esaten dugu, 2 litro gutxien esan behar dira. Ura bakarrik ez dugu eraten, ura eraten nahi gaenean. Kafe bat hartzen dugunean, ura eraten dugu, esnea hartzen badugu, horrek urpila dauka, frutak ura dauka, sopa bat hartzen badu, ura dauka, edozein saltzak ura dauka, likidoa. Orduan ez da bakarrik izan behar ura ur modua. Likidoak tokipilo batetan daude, eta nahi gabe sartzen ari gara. Laranja urtsu bat jaten badugu, hor nahi eta nahi ez, segurenik 50-60 mililitro likido gutxienez, eroeun sartzen ditugu. Horrek ere kontuan hartu behar dira. Gero horri izaten da, egarrizaren edo ez, horri ere sogeitea uredateko garaian, txontizkat. Baina gero bada izaten da, pertsonen batzuengan behintzat egarria izan, baina ura edateko desioa ez. Hor bere izi beharra daude, Horrez esan nahi duen, gorputzek badokela nahiko ure. Retentzioak. Hori. Neurrian. Dena bezala neurrian, eta nik hor, jakiteko gukorrikan lasterketa luzeak izaten ditugunean, jakiteko noiz gauden hidratatuta o deshidratatuta erresa da. Hor gernuan ikusten da, pixa egiten duzuenean, jakiteko gure gernuaren kolorea, horiska, lasto kolore hori izango zen. Ja, berde, iluna holan trinkoa danean. Berdea? Nik jaionen lasterketa batean, deshidratatuta gero lan, bum, erori nintzen, pixa inuen, eta ura zen berde fosforito. Iluna ezan horia oso, ikusi nuen desun, ai ama. Eta parrandan ateatzen danean nola ateatzen da, txuri-txuria. Zerati da, gehi hidratatu garelako. Horrek esan nahi du, gutxio eran behar dela. Asko eran dugunean da izaten da pixa, garbi-garbia juten danean da, asko eran dela. Eta hori, lasterketetan be, ikusten du pixetan, eta ondo da, garbi dago. Orduan, ondo hidratatuta gaude. Berengea. Gernu kontuak azaldu ondo bia. Txaka. Gorputzakin. Bai. Vale. Hau alde batetik, segundu bat, orazion gana joan baino lehen, 4 arrautza, eta 2 koiarakada azukre berdin. Honako ontzi bat sakon batera 2 batu, eta agaska elektrikoak ez ditu garbitu, aprobetxatuko txu, eta eragingo diogu, volumenean esaten dena 3 kostu edo 4 kostu arte. Ongi arrotu eta bueltan gatoz. Gu, Horazio Txazinen, zukaldera goaz. Horazio, nik ona begiratu eta zenbat oroitzapen, ze hauetako asko txorienen indakoa dira. Noski baiet. Katxitoak. Katxito maitatua. Boioa mantikei askoa izan du. Gero zeitzan, glutenik gabeko ez izan, azenarionara? Egin genuen txorienen azenarion bizkotxua. Eta guain intolerantentzako egiten dugu aukera
Osa, zabaldu induzu. Zabaldu dugu, bai. Eiten dugu gazta tarta, glutenik gabekoa, baita jogurran bizkotxua, eta noski gure izarra azanello, koko intxaurra eta jengibria. Jengibria egiten duzu? Piskat azun punto atemateko. Eta pikantea, eta gainea hartzen dezut, zer da hori? Eta hori gustatzen zaigu. Guk azukrea eta koipea jeitsi dugu pila bat errezetetan, gure errezetetan. Eta guain gaude, espezioakin pizka gehitzen, ez? Kanela, klabo, itziak eta jengibriak eta... Bueno, ikusten du pasta bat dituzuela, bonboiak, eta gero, betiko klasikoak. Pastelak. Pastelak. Gure pastelak egin berri ja, egunero egiten dugu. Osagain naturalarekin, eta gure izarra da gure krema. Jonek egiten duena. Gure mutilaundi. Eta dena egunekoa eta saiatzen dugu goxua. Eta Horaziokin askotan aipatzen zuen zerbait. Aizpuruan sekreturik ez dago. Eta beira, Monikan, kristala eta bestaldian sukaldea. Honena, bertara sartu eta guk, zuen sekretuak, ikustea, jende guztiak inalduan moduan. Hori da. Zeuna urbiltzen denak, hori ikusiten duzu lanean nola zaude. Batzutan, igual tarta eskaintzen duzu, gu enkargoz egiten dugu dena. Eta orduan, igual tarta eskaintzen dizu, eta ze urdutako, eta 12tako, 11 tarditan, daude hemendikan, ikusten aber nola bukatzen duzun tarta. Hori mundiala da. Hori eskura. Horazio, txoine, ontsi jango nahiz, Da gaina, horlan jarri, eta esan, kafesnia hau dana bete eta kafesniakin. Handa dana guztian. Baina bai, zuan, baina ni hemen. Osongi. Bueno, baina zu egiten ari zara. Vale. Dastatu, azken izunek arri zer. Baina, bueno. Lasai, gaur opera tarta dastatuket eta gero hemendik joango naiz bisitan Horazioen gana. Hemen ikusten duzuen bezala, arrautzak eta azukrea arrotuta daude eta jarraian solidoak erantziko dizkiogu. Hemen gurina urtua, harto almidoia, irina hauek biak, baetuta bai, eta gero arbendola irina. Eta mugimendu iraungitzaien bitartez, dena integratzen saiatuko gea eta ingo deu, burutuko deu. Jarraian zingo diogun honi, merenge erantzi. Eta honekin diona da, eutxi. Ikusten duzuen bezala hau trinkoa dau, orduan horrek eutxingo jo gero. Hemen, giokonda bizkotxoa normalean iten da erreteiun papera jarri, eta horrela, eta gero mozten joaten da. Baina ni egi esan, hainbat eta hainbat saiakeran ondoren nahi joet, banaka, hiru onako egin, eta gero ez naiz aritu beharrik, esaten dena, zatikin osatzen eta bartzen, eta zaie da, ez? Beraiek igual plantxa osoan itegue, baina etxean... Claro, holako tokitan iten dena, plantxa bakoitza da geruza bat. Hoi da. Orduan iten dute, tarta bat, tamaina honetakoa. Pentsa, geruza bat, holako 3 bizkotxo. Hoi da. Eta ero dana, eta ero hortik atatzen dituzu, gutxi gora era, 30 berroi razio. Egun, kuadrian zenbat zareten, bueno, beharko dituzue. Hain erresa da, hartu paper sulfurizatua moztu pixkat eta oinarrian jarri. Eta gero jarraian gomendioa honako brotxa batekin, gurinarekin dena igurtzita eta batipat zeharrak edo aldeak. Eta gero joango gea, esan bezala dosifikatzen, 3 bizkotxo ateratzeko, 3 oinarri, bai? Vale. Galderari baldin baduzue... Txorien abidu editebe.com. Eus. Azken aurreko saioan da oraindik gaizki zior. Oitxura da, beti komentzuten da, kom. Eus gara. Eus. Bueno, gozo gintza, sukaldaritza lan politxaskoak, oso politak, gaina satisfazio handiak ematen dituztenak, baina era berean ere, gozo gintza gehien bat ordutegiak, Horazio esan da, Horazio goizeko lehen ordutan sartzen dira honek lanera, eta eguerdi aldera bukatu, eta okinakin da berdina gertatzen da, eta jatetxetan, badaukana da, aste bukaretan da, lanin beharra, eta holako, badauka bere sakrifizioa, baina, gero jenteakin egon da,
eta esaten dizutenean ze ondo janduten, ero ze goxua zegoen bere zuke indako pastela, hori bezalakorik ez da. Bueno, oin lan orduen murrizketakin da gatoz, segia da, ordu asko lan egiten dituen jendea, gero etxekoekin da elkar bizitzarako eta askotan, komeriak ibiltzen dira, eta jendea tetrisean ibili behar izaten da, gehien bat tartean aurrak egoten direnean, ez? Eta hor, Lituaniatik etorri da, onartu dute Lituanian, murrizketa bat, 3 urtetik berako aurra dauzkaten familiei, astean 4 egunetan lan egiteko aukera eman diete. Eta soldata eta mantenduz eta hori. Eta ondo, lehenengo gaina 3 urte aurrak izan ditugunok gero bakigu, lehenengo 3 urteetan da, hor aukera izatea 5 egun beharrean 4 egitea, ondo dago. Belgikan eta dute beste bat ezberdina, oraindik ez dute onartu, parlamentuan onartu behar dute, baina emango dute aukera, asteko 40 orduak 5 egunean beharrean 4 egunetan egiteko. Hau da, egun bakoitzean 10 ordu sartu, eta erun bat jai eman. Bai, antzeko zer badatorrona ere, baina tira, ez dakit politikariak, entzun nahi baldin badituzue iradokizunak beste iradokizun bat. Lanorduak ez da zenbat sartu egun amaieran, zeren eta batzuk agian izango dira 10 edo ez luke behar, baina tira. Esaten dena da, lanordu bereizia edo, esaten dena jornada partida. Hoi da kriminala. Bai. Horre... Batez ere, azkenean egun guztia zaudelako. Hor, guardian dago tarte bat, bazkaltzeko eta dana, baina gero eguna lusatzen dela asko. Eta hori aukera ematea, goizez, arratzaldez bakarrik, Eta laguntzak horre ematea sustatzeko azken finean ere langile gehiago kontratatzeko edo albada bentsa laguntzak horri izateko eta denak eskubide berdinek eta, etxeako familiarekin uztartzeko aukera izateko. Han gure inguruan oin daude, gertatu da horrek eskolakin, institutuan dauden aurrak, han, trainan da, badinokoan da bintzat, lehen egiten zuten goiz da arratzalde. Eta horre, bitxia da, ni beti egia zen institutuan beti izan jarraia izan zen. Goizan 8etan hasi eta 3 arte, ordubi ez da golakon bat egiten genduen. Eta hemen, gero hasi zanean COVID-an kontu honekin, trainako institutuan jarri zuten dana jarraian egitea, lehen egiten zuten banatuta, eta hori nahi dute berriro eskatzen dute, Eusko Jaurlaritzatik eskatu diete, diputaziotik, delegaritzatik parkatu, eskatu diete berriro egitea ordutegi banatua, eta gurasoak eta hor batu dira eskatzen egiteko jarraia. Gaina dira aur bat, baina 10 urte dauzkate, gurasoa lanean badaude, badago esatea, etxera etorri zaitez, oskailuan utziko izut, garbantzu batzuk, makarroi batzuk, arroza erostaizen, berotuzuk eta jan. Eta ez hartu, eta etxera etorri, gero juniten die berriro, eta... Horrekin erabat ados. Alde batetik bada, umen zaintza, baina beste alde batetik da norberarentzako denbora aizialdia eta famili giroa. Uztarketa hori. Bai. Neiten egizkoa, dana posik egoteko etxean. Tensiorik ez egoteko. Hemen. Gurina ongi margotuta jarraian borrontzali bat hartu. Bai. Eta gutxi gora bera dosifikatu. 3. Bat. Zek rematxu, izia besterik ez da gora, Eta ez dauke honek arrotzaierik, ez daki konturatu zaten. Ez dauke. Ez bikarbonatorik, ez arrotzaierik. Ez, baina, azkenean, arrautzak, hor, merengea eta sartu diogun ordan, aizepila sartu diogo, eta hor, zuk egin duzuna, azukrearekin trinkotu egin duzu, orduen, hor izango du, horrek egingo du. Labea berotzen goitik eta behitik 180 gradutan. Zenba denbora? 15 denbora. 15 minututara atera, ireki, apartatu edo esaten dena baztertu, eta berriz, 3. Beste 2 gelditzen zaizkigu. Balan kontuak aipatu dituzun honetan, Horazio Txazinen, egunerokotasuna nolako da, ez hauteko du. A ber, Zera izaiten oin, Horazio? Beitu, txeko gauzak. Gure osagai naturalekin, beitu, hau da txokolatezko bizkotxua. Vale. Txokolate, gehi txokolate. Eta guain, bakitzu ze falta zaio? Utsi pentsaten, txokolatea! Toma! Beira! Ze hona! Naiko?
Bai, nik uste nekoa. Bueno, Horacio, gozogile baten egunerokotasuna nola da? Goizean zaurtan sartzen zaite, zer egiten duzuen, nola izaten da zuen lana? Gu normalian, etxetik ateatzen geha, eta juten geha argillak ipintzen. Bale, zuek ikitzen zuaitza jarri, hori, dena, dekoraua dena. Osa, goizean goiz. Goizean, lau tarditan, goizeko bostak, honea etorri, labea piztu, dena piztu, fermentadora piztu, eta batian, ja, kroasanak iten, luzatzen, bai gurinezko bollituak, bombak, donuzak, pixka danetik, gustatzen zaigu egunero prestatzen. Oie, beti berriak, ez? Eta egunerokoak indakoak, ez? Eta klabia da beti gutxi kantitate gutxi egin, saldu eta horrengo egunean berriro prestatu. Bai, hobeto da esatia, bueno, sentitzen dut, azkena orain saldu dut. Bai. Ez? Baina ez, biru hor sobran egote, bueno, jango ditu, zure semeak ero jango ditu, ez? Sobran geratzen dira jaten ditu. Semea ez, gu. Guri ere bai pila bat, gustatzen zaigu. Bai. Eta gero, enkarguz da, ite zuen, bai, ez? Pastel hau bezalakoak gero aukera dago, ez? Bai, gu normalian ordu bat eskatzen dugu, adibidez, igual honek bizkotxoko tarta batekin, ez da arazorik, baina adibidez, oztopilaren tarta batekin, gu eskatzen dugu, ze ordutan. Adibidez, 12 da, ni nago 11 tarditan, hasi tarta iten. Kontua da, gu nahi dugu zure etxian, oztopila horrek, crash. Egin berria, bai. Bai, egiten mauzu goizean aurreratzeko bigundu iten da, ez da berdina. Gozua da, bai ez da berdina. Eta orduan da, hori da gure klabia, gure sekretua da hori. Maitasun hori beti personalizatuta eta tarta bakoitzari puntua ematen. Bueno, gaur da txorieneko azken saioa. Oinu da dator. Zuentzako garairik gogorrenak, bueno, lan gehien daukazuena zer? Gabonak? Gabonak. Eta hau da ere, zupazatzen Zarautz bezalako herri batean. Bai, eta gainera nola gaude guain gazilla ere aukera zabaltzen, gaude beigelakin, adibidez, beigela egin berria, tostatu berria, eta baitu izokina, gazta, rukula, hori daitzen dugu New York. Eta gero Mediterraneo tomate, urdazpiko eta arraut frigituak zigor. Bueno, Horacio, eskerrik asko. Eskerrik asko. Eta zuek, udan, gerturatzen zaetena Zarautzera eta badakizuek, hasia, gozoa, edo zer. Aizpurua gozotegia. 9, 3, 13, 23, 82. Toma! Bueno, Aizpurua gozotegitik bueltan, lanak aurreratzen harrapatu gaituzue. Hemen ikusiko duzuen bezala lana aurreraketa hau izan da pausuz pausu. Lehenengo eta behin Maria bainua jarri dugu berotzen. Jarraian oso garrantzitsua pausu hau. Katilu batean azukrea eta arrautza zuringoak nahasi. Favorez, Maria bainura arrautza zuringoak lehenengo pausutik ez bota gainekoan, gogortzen da, eta azkenean tortilla bat iten da. Orduan, esan bezala, lehenengo katilu batean ongi nahasi, eta gero Maria bainura gehitu. Eta azukrea disolbatzen den arte, eragin behartzaio nahasteari utzi gabe. Noiz disolbatuko zaigun azukrea, hemen ikusiko duzen bezala, olako arifimat hartu, atzakin, pasa atzaken arten, eta azukreko iskorrik ez da hola nabaritzen baldin badu, hori da puntua. Jarraian, segidan, epeltzen 2 segundu utzi ondoren, olako ontzi batetara atera, eta gaizka elektrikoekin, merenge hau lortu arte, arrotu, pixka gehiago eragingo diot. Gehiago eragin ondoren, edo trinkotzen zaigun einean, erantziko diogu vainilla esentzia eta gurina 200 gramo pixkanaka gehitzen joango ga. Hemen aipatzeko, lehenengo eta behin zuek kontutan hartu dezakezuen. Prozesu honek iraun dezake 8-10 minutu. Baina hortartean, azkeneko momentu hortan, askori edo beldurra sartuko zaizuagian emango dulako mozten nahi dela, ez? Esne gainarekin gertatzen den bezala pinportatxoak ateratzen, ez beldurtu. Orduan, momentu hortan gehiago eman bertzaio eta hortiken lortuko deu pomada bat. Hemen gauza da pomada lortzea, pomada modukoa. Beraz, ikusiko duzu, bai? Ez izan beldurrik, ez zaizuen moztuko eta. Tira, bai,
Eta gero ja, bueno, ganatxean daukago, indula manga batean jarri, eta gero geruzaka montatzea. Lana joan gara aurreatzen bitu. Favorez, zuk adibidez, indezakezuna da hau mozkortu. Bizkotxoa mozkortzeko, buelta eman da, azpiko aldetik, bai? Sartu, hemen jarrita, ez? Bai, tori, hala, pintxelanak. Eta mozkortzeko zer, busti. Ez dauka inungo misteriokonek, hartu, busti, ondo. Eta hau, tarta guztiekin nintzazu emezez. Ze bizkotxoa, bueno, eskartzen du holan pixkat mozkortzeak, asko xamurrago eratuko zaigu jateko garaian, beti mozkortzen badu. Eta gero ja izango da, geruzaka montatzea, Jaione, dena? Bai. Eta gero, geruzaka nola jongo da montauta, Jaione? Bizkotxoa, gurin krema, bizkotxoa, ganatxea, bizkotxoa, gurin krema, txokolate izpilua. Ados, bagoaz, Jaionek esana... Amen. Bale, gero etorriko gara, ez? Bai, justu moztea doan momentu hortan. Venga. Honek dirudi momentu hontan esne gaina. Arrakala horiek atatzen zaizkionak. Eta hemendiken aurrera hasiko da mozten bezala. Eta gero jarraitu eta batu ingo da, ez? Ingo da moztu moduan, da gero batu iten da dana berriro. Gero pomada ingo da, hori da. Bueno, nik hemen ganaxea jarri du dagoeneko olako mauka batean, eta gero banatze joa, eta olako bestean, gure gurin krema beste mauka batean, ez? Hori da. Bueno, listo. Pomada inda dao. Beraz, oain hau, sartuko deuna da gozogintzako mauka batean. Hortzen. Eta listo, oain geruzaz geruza. Dena muntatzen joango beha. Eta zuentzako azkarra izateko ikusiko duzue. Abiadura batean nola ingo deun, bai? Venga, bagoaz. Sartu har. Jak. Goraiziak zior, hartasixek. Hartasixek. Oso ondo, aberrik azten juten gara, denboraldia bukatzen doi eta honikoan hartasixek esaten ez tozuk ezeta. Ez, baina ikasi zu gandik beste birao bat. Birao moduko bat. Bota. Potrutan ipintzen jokena inbixu. Potrutan ipintzen nahi isu. Hoxe. Plof. Eta oain, esan dakoa, abiadura ikusiko duzuen nola, hau zabaltzea besterik ez den. Ez izan horren perfekzionista, eska. Ondo da, hau? Hortxe. No, dugu beste pasadat? Venga, ba. Bueno, ikusi duzue, geruzaz geruza joan gara eta azkenean txokolate saltza edo bota diogu. Eta pixkat kontraste horrekin, zeren eta hau ozkailuan gorde dugu, ikusiko duzuen bezala hor joan naiz, eta 2 ordutxo mantendu ditu. Hotz horrek zer eragin dion txokolatea segituan edo gogortza. Eta gero hori bai, politako gelditzeko, izkinak moztu, bai? Izkinak ez bota. Ez. Beti ondoan izaten da baten da. Beti egoten da norbait jango dituena. Nola esaten da, hua beteta dukenen jentea zerri esan behar du, Iruña, ez? Pumpura. Iruña esateko moduan daude batzuk. Eta apaintzeko zer? Eta apaintzeko bai, lehenengo eta behin azken finean gozotegitan eta izaten den razioa edo olako bat izaten da, normalean olako forma izaten du, eta gero apainketarako nahi duzuena. Gure aukera frutu exotiko bat edo lore bat. Izan ere, landareak eta loreak guri bezan beste gustatzen bazaizkizue, badakizue aduna gardenen denetatik eskuratuko duzuela, barrukoak, kanpokoak, baratzakoak eta tresneria zer esanik ez, denetatik, ongarriak, aitzurrak, denetatik, esan bezala. Badakizu, astelenetik larumatera daudela irekita, goizeko 9:00-etik 7:00 eta bertan, aholkularitza osoa, hori esan da, forju, malagisuna. Thank you very much. Impresionante. Ikusgarria da. Inkusgarria. Euskal Beaz, inkusgarria.
Hartu aldi, jasarri, ez? Honi, goiara. Txelbizkat gizona. Ai, txempio! Txoi! Formi eta zuri handiagoa, da? Horrati, ba, nik izan forjumala gizuna, hau netzako. Bueno, hau daztatzen, Oratio, denboraldiko, bai. azken aurreko saioa, agurtuko dugu. Txoin, hemen kopiatzea ez da ongi, ordun, Horazio. Horazio, errezeta hau eskatu jozu jaio niri. Oso ona hau. Eskerrik asko, bihar arte, bihar azken txorienea, ez? Ez utzik egin.